Banoa asteburu pasa, eta badirudi dena prest dagoela. Maleta eginda, argiak amatatuta, baina dena aldago itzalita? Ez. Behar baino gauza gehiago uzten ditugu piztuta. Eta ez da axaleko kontua, Etxe bizitza baten konsumoaren 10% inguru erabiltzen ez ditugunean ere, piztuta uzten ditugun tresnengatik izan ohi da. Telebistako argi gorri ñimino hori? Bai, badirudi ez erreztuela egiten, baina xirimiri ari duen euria bezalakoa da hori. Azkenean, mela egiten zaitu. Komeni da hortaz neurriak hartzea. Deskonektatu erabilera jarraitua ez duten tresnak, hauen beharrik ez duzunean. Erabili lapurrak. Tresna guztiak banan itzaltzea baino errazagoa izan daiteke. Adibidez, ordenagailua, impresora eta modema konektatuta ditugun lapurra itzaltzea. Denbora luzez etxetik kanpo egoteko asmoa baduzu, ohiko erabilera duten etxetresnei ere oporrak emateko garaia da. Hori bai, ez ahaztu lehenago hozkailua ustea. Ohitura aldaketa hauekin urtean 375 kilobatio orduko aurreztu ditzakezu. 276 kilo CO2 gutxiago joango dira atmosferara. Eta gainera, argindarraren fakturan sos batzuk aurreztuko dituzu. Bada saiatzeko nahikoa motibo, ezta? Orain bai, Orain lasai joan naiteke asteburu pasa.